ia 124 euskaldunak dira, eta beste 126ak euskara ulertzen du. Urkauztaizen, ia 133 euskaldunak eta 125 ia euskaldunak. 2011an egindako azterketa baten arabera. Baina orain dela 40 edo 50 urte euskara ez zegoen hain zabalduta oraingoan moduan. Horretarako, gurekin Abelen Beitia daukagu, eta Araban nola joan den zabaltzen hitz egiteko ekarri dugu. Kaixo, Abel? Musikatik Abornika nora. Noiz etorri zinen eta zergatik? Etorri, dia 1979ko apirilean, oin 46 urte. Etorri, gauza asko, genuzkan orduan buruan gaztea ginean, borrokan genbiltzan, herri movimentu eta sartuta geunden, eta baserriko borrokan egin nuen aurrera atera, Bizkaian da Gipuzkoan zegoen hainbeste lur, tokatu zitzaigun, Abornikan nola urkitzea lurra, eta hala etorri ginen. Eremu euskaldun oso eta inguru euskaldun oso batetik, eremu erkaldun oso eta inguru oso arroz batetik. Etorri zirenean orduan, euskaren aldetik, nola onditu zen Urkabustaiz? Hemen Araban zela, baina Urkabustaizen geunden 3 bat famili euskaldunak. Batzuek famili bat nafarra eta beste 2 edo 3 Bizkaitik etorritakoak gu bezala, eta horiek egiten dut euskara eta horiekin egiten dut euskara. Euskara bultzatzeko ekintzan desberdinak sortu zenituen. Euskarazko klaseak, bertso eskola, dantza taldea. Zer izan da zuri gehien erakarri dizuna? Bueno, ni erakarri ganak egin dut, ez da? Behar bada izan diteke, dulen mozinen euskara irakasten, sortu nuen Arabako bertso eskola, lehenago, nire izarran bertso dantza talde bat sortu nuen, izarran bi talde mutileak eta izana, dantza taldea, horrek asko erakarri ninduen. Eta batez ere helburua zen, euskal kultura alde guztiak sartzea, ez da bai euskara irakasten, bai dantzak irakasten, eta bertsoak irakasten. Orduan, bertsolari bakarra egin